Unitate digitalaren sedea, ikerketa teknologiko digitala oparotasun bihurtzea da. Hori egin alizateko beharrezkoa da enpresetatik hurbil egotea eta eraldaketa digitalaren konpliseak izatea. Aurregin beharreko erronka garantzitsuak bilatuz eta teknologia digitaletan oinarritutako berrikuntzetatik abiatuta aukerak bilatuz. Horretarako hainbat aplikazio ere mutan balio proposamena garatzen dituzten teknaliako talde guztiekin lankidetzan aritzen gara hainbat teknologia digitalen bidez, erronka gainditzeko eta aukerak sortzeko aukera duten enpresetara jotzen dugu. Sortzen ari diren teknologien balioare ikertzen dugu, ala nola teknologia kuantikoak, oinarrizko ikerketako eragilekin harreman estuan, haien eragin industriala garatuz. Inpaktu errealak, garantitzuak eta iraunkorrak sortu nahi ditugu. Hori lortzeko teknoliak hainbat sektoretan dituen aplikazio ere muetan adituekin lan egin behar da enpresetarako egiten dugunak lan gehiago eta hobea izan dezan nahi dugu. Baita gizarte oparoago ere jasangarritasuna eta aurrerapena ardatzen nagusi dituen mundu batetan.